Garraldako aekan talde bat bagenuen B2ko eta C batekoa, gainera ikasle pila batekin, eta bertako batek egina zuen jardun biko prestakuntza. Taldea nik hartatzen nuen, orduan erabaki genuen testatze fasea egitea edo testatze hori egitea Andonirekin batera. Nik eramatea taldea, esan duan bezala, eta bera laguntzaile izan zen, ez? Egin genuena izan zen, nik ezberdinduko nituzke bi fase prozesu honetan. Urritik abendura izan zena eta abendutik aurrera. Urritik abendura izan zen egokitze fasea, nolabait esateko, bai ikasleentzat, bai niretzat ere. Egokitze fase horretan arazo teknikoak azaldu ziren, konpondu behar izan genituen, bai ikasleen aldetik, bai irakasleen aldetik. Zentratuko naiz gure zea horretan, ez? Kostatu zitzaidan pixkat neurria hartzea, zer egin online, zer egin plataformaren bitartez eta zer egin aurrez aurrekoan, hasiera batean planteatu nuen, plataformaren bitartez egingo duguna izanen da gehien bat landu gehiago edo ariketak eskaini lantzeko gehiago klasean ikusitakoa, eta horrek eskatu zidan lan handia gehien bat sortze lanean, ez? Ni ohituta nago sortzera, materiala sortzera, eta agian sortu nuen gehiegi. Lan pila bat izan zen. Eta abendutik aurrera egin genuena izan zen nire ustez, gero, azterketa, gehienek egin behar zituzten azterketak, orduan, azterketak egiteari begira, egin nuena izan zen kendu lana nire gainetik. Hau da, plataformaren bitartez eginen duguna izanen da, klasean egiteko astuna dena. Hau da, entzungaiak, idazlanak eta horrelakoak. Entzungaiak planteatzen nituen eta gero feedbacka beti ematen genuen aurrez aurrekoan. Eta idazlanak egiten zituzten eta egia da plataformaren bitartez jasotzeak eta zuzentzea askoz ere errazagoa izan zela niretzat. Bertan jartzen nuelako zuzenketak egiten dituen eta horretaz gain ikasle bakoitzari arreta berezia eskaintzen nion eta bere behar pertsonalak asetzen saiatzen nintzen, ez? Hori izan zen bigarren fasean eta aprobetxatu nuen egina zegoen materiala. Bai ikasbiletik hartuta, bai aekako online beste ikastaro batzuetan erabilitakoa ere hartu nuen, ez? Eta, horrela, orokorrean, esan daiteke, hori izan dela egin duguna. Bidean aurkitutako zailtasunak eta abantaiak eta desabantaiak. Abantaiak, lehen esan bezala, izan dira, ariketa, jarduera eta astun horiek egin dituztela plataformaren bitartez, eta aurrez aurreko klaseak askoz ere dinamikoagoak suertatu direla. Desabantaiak lehenengo 3 hilabete horietan kokatuko nituzke gehien bat nire ez ezagutzagatik eta sortze lan horretan sartu nintzelako, eta desabantaiak teknikoak.
baina izan dira gure eskualdeko berezitasunengatik. Hau da, gure eskualdean konexioa ez da ona, eta, bueno, hainbat gauza tekniko tartean, ez? Baina desabantaila gehiago nik behintzat ez dut aurkitu. Bueno, izan daiteke ikasle batzuk ez daudela ohituta plataformaren bitartez lan egitera edo ordenagailu hartzera, eta bueno, horretan bai, ez, batzuek ez dute horren beste lan egin, baina aprobetxatu dute plataforman zegoena nahi zutenean erreforzatzeko edo ariketak egiteko, ez? Eta hori izan da.